Durangoko osasun zentruan egiten dut lan, urgentzietako zerbitzuan, eta azkenengo egunetan lanian egon naz, baina atzo etxera bildu ninduten sukarrakin hasi nazelako, eta ondo ezakin. Eta oin zain hau etxien koronavirusan proba aitera etorriko diez, eta bitartean zain hau etxean aizlauta. Positibo emoten badot, etxean geratu beharko naz 14 egunez, eta bestela lanera bueltatuko naz. Ez dakigu benetan zein dan kutsatu kopuru erreala, ze ez dabiz proba egiten kutsatua izateko sospetxa dekien pertsona guztiei. Momentu honetan, 70 urtetik gorako eta pluripatologiak dekiesan pertsona egiteakie, haurdun dauzenak eta arriskuzko haurdunaldia dekien emakumeei, eta urtebete baino gitxiago dekien aurrei bebai, eta horretaz gain osasun langilei bebai. Baina gainontzeko biztanleriari sintomak eukin arren ez dotzi proba egiten, orduan badeko guzen datuak ez diez guztiz fidagarriak. Egia da, atzo osasunaren munduko erakundeak proba gehiago egin beharko liratekela gomendatu ebala, baina seguramente baliabide faltagatik edo ez da egiten ari. Biztanleriaren gehiengoari eiako proba egiten. Virusen kontagioa saihesteko dekugun modu bakarra, neurri horrek respetatzea dela, elkarrekin ez egotea, distantziak respetatzea, konfinamentua egitea, eta kasu asko egon ziren konfinamendua egindu zutenerako, eta gainera konfinamendu hori izan bezala ez da erreala, jendea lanera joaten ari dalako, gogoz kontra badabe. Orduan, egoera honetan zaila da transmisioa guztiz etetea. Egoera oso aldakorra da, egun batetik bestera asko aldatzen diez, gure osasun profesionalak deko guzen pautak be aldatu egiten diez, egun gutxitan, astebetean pila bat aldatu da egoera, eta nintena ez ausartzen zelan evoluzioneuko dagoen esatera. Espero dut egun batzutan benetako berrogeialdia egiteko baldintzetan egotea. Espero dut bebai testak edo probak egitea, ze hori da benetan datu fidagarriak eta eukitzeko modu bakarra, eta berrogeialdi serioak egiteko modu bakarra, OMS-en gomendiei jarraituta, eta era egokian egiten bada, posiblea da egun edo aste gitxitan birusen transmisioa etetea. Alde nenean berrogeialdia errespetatzea, pertsona zaurgarriak, nagusiak, patologiak daukiesenak zaintzea, eta animoak bialtzea mundu guztiari.